Asko gustatzen zait John Mayerren taldea. Alde batetik, musikalki asko gustatzen zaidalako eta abestien formangatik asko gustatzen zait, eta gero zuzenekoan eramaiten dituen musikariak eta diskoetan baita ere asko gustatzen zaizkit. Orduan nik uste John Mayer izan litekeela aukera on bat. Diska bat aukeratzeko, hasieran asko kostatu zitzaidan diska bat aukeratuko dut, eta izan zen Tool taldearen Lateralus diska. Ze hasieran ez nuen oso ongi ulertzen zer gertatzen zen, eta musika bera ez nuen oso ongi ulertzen, eta lagun batek esan zidan egitan, entzun, ikaragarria da, eta entzun nuen pila bat, eta gero ezin nuen besterik entzun denbora luzez, osea que Tool Lateralus aukera ona da. Kantu bat aukeratzekoan joango naiz lehenbizi aipatu duten talde hortara, eta John Mayerren Continuum diskoko Gravity asko gustatzen zaiten abesti bat da. Esan beharra dut, musikari eta gaina ekoizle bezala letretan pentsatzea asko kostatzen zaituela, edo arreta izatea letretan asko kostatzen zait burua musikara joaten zaidalako. Baina badaude batzuk oso konkretuak asko harrapatzen nautela. Horietako bat da Jorge Drexler eta beste bat Casey O. Eta Casey On El Círculo diskan badago esaldi bat esaten duela el tiempo es una broma macabra. Eta, iruditzen zait, jaiotzen garenetik, erlejua gure kontrola doala, eta gustatzen zait oso kontziente izatea noiz eta zertan dedikatzen dutan nire denbora. Orduan, el tiempo es una broma macabra, bestian gaina esaten duen momentuan, esaten duen bezala, kriston indarra duen esaldi bat dela iruditzen zait, eta oso barrura iristen zait. Begira, musikari bat aipatuko dut, eta ez da gehien entzun dudana, gainera askogatik, baina iruditzen zait dela musikari bat beste nivel baten dagona eta ikaragarria dela, eta esango dut Jacob Collier. Ezagutzen ez duen antzat, oso txikitan hasi zen YouTubeen bideoak egiten, ahotsakin, eta gaur egun konposaketak egiten ditu ikaragarriak, ekoizten ditu abestiak ikaragarri, iruditzen zait dela gure mendean tokatu zaigun musiko brillanteena. Urteekin aldatzen joan da, pentsatzen dut denentzat bezala, baina lehenbiziko oroitzapena dauzken nire gurasoekin musika kasetan entzuten, urrengoak kasetan Wallmanen baitare entzuten, gero CD-ra pasatu zen, ohikoa den bezala, eta gaur egun esan dezagun irratia entzuten dudala, eta streamen bitartez baita ere. Jotzeko lekuan inguruan, igual lekuan baino, espazioan baino gehiago zentratuko naiz konpainian. Hau da, lekuak oso garrantzitsua dira eta bakoitza badu bere giroa edo bere izaera, ez? Adibidez, oso kontzertu handiak asko gustatzen zaizkit duten indarragatik, ez? Eta oroitzen dut adibidez, 2011an en bibo batean txarrenekin jotzeko aukera izan nuen 50.000 pertsona aurrean eta pasa bat izan zen adrenalina aldetik. Baina ez dira nire oroitzapen hoberenak, nire oroitzapen hoberenak dira gehiago kontzertu txikietan. Eta gehien bat ondoan daudenak asko maite ditu denean eta begiratu eta irribarre bat lortzen dutenen nire musikari lagunetaz eta esaten zeinen ongi hau elkarrekin egiten ari garela orain. Jendea gertu izan da, orduan eszenatoki txikiak da gehien gustatzen zaizkitenak. Kontzertuak ikusteko gustatzen zaizkit baitare leku ertainak. Oso handiak festibalak eta horrela ez ditut hain gustoko, hortarako disfrutatzeko esan dezagun, eta gehien disfrutatzen ditunak dira sala ertainak, ongi akondizionatua daudenak akustikoki eta ekipo aldetik, eta hori, 500.000 bat pertsonako lekuak pila bat gustatzen zaizkit. Naiz eta igual orain pentsatu ez dela izan kontzerturiko berena, oso gogoan dut ikusi nunen Toto taldea, Falling in Between-neko jiran, eta Bilbon ikusi nun kontzertu bat, eta oraindik gogoan daukat kontzertuko lehenbiziko bi golpeak diska hasten zen. Tutum! Paan! Olako diska bera ez, eta zuzeneko ere bai, eta dauket oroitzapen bat kontzertu hori izan, nik ez zinun sinistu hori posible zenik hain ongi jotzea, hain ongi sonatzea eta hori dena. Orduan, kontzertu hortan oso oroitzapen ona dauket. Lehenbiziko diska ez dut oso argi zen izan nintzen, baina gutxi gora bera pentsatzen dut izan zitekeela Machine Headen The Burning Red edo Hamleten El Inferno agian,
edo bestela musika klasika, zeni, bueno, tromboi jolea ere banaiz, eta garai hortan musika klasika ere konsumitzen nuen desente, eta agian musika klasikako diskan bat, edo bi horietakoren bat. Erosi dudan azken diska ez dut oroitzen zein den, baina bai badakitela izan entzela edo talde txikiren baten kontzertuan ikusitako diska bat, edo nik berak grabatutako talde baten diska askotan, laguntzeatik Josu, iritsi zaigo diska, tori, eta ez erosiko dizuet. Orduan, izan diteken nik produzitutako diskaren bat, edo talde txikiren bat, zuzenean ikusitakoa.